Gabon ez ditzu. Baita zuri ere, Gabon guztioi, Gabon gaua, Euskal Kantuen gaua da gaurkoa. Iritsi da, Gabon gaua, eta gaurko eguna berezia izanen da, gonbidatu bereziak ditugulako hemen. Gazte-gaztia gainera. Azteko gazteak. Gero zeretarek izanen dugu, baina azteko gazteak. Haupa gazteria. Bai, azkeneko hilabeteotan, Euskal Herriko zinema aretoak, hola haize freskotasunez bete dituzten gazteak. Ba, izan dakoa, oain agurtu ditzagun goazen filmeko aktoreak, goazen! Fuerte gozatzen dugu, eta, rollo oso dago. Gero emanen dirazu gozariaren errazetan. Eta Barbara, pentsatzen dut, ardura desente izanen duzuela zuek, Euskal Herriko gaztea unitzen ere duzarete momentu honetan, hori izan da gehiegi. Bai, baina, denon gustokoa izatea espero dugu, eta asko disfrutatea. Arriba, eskerrik asko, eta zorte hon. Eskerrik asko, eta zorte hon. Estene aldi, batekin ireki dugu ikuskizuna, eta beste estrenaildi batek hartuko du lekukoa.